Hona hemen Fundación Onzeren Por Talento Digital Esenciales programa zure trebetasun digitalak hobe ditzazun. Gaur egun mundu digitalaren eta bizitza pertsonalaren arteko oreka funtsezkoa da. Hori lortzeko ongizate digitala, deskonektatu, kontsumitu modu arduratsuan eta sortu ingurune digital segurua ikastaroa duzu desgaitasunen bat duten pertsonei bideratua. 8 orduko trebakuntza honetan, deskonexio digitalaren garrantzia. Informazioa modu kontzientean. Eta ingurune digital segurua eta arduratsua kudeatzen ikasiko duzu. Ezarri muga osasungarriak teknologia erabiltzean. Ikasi lineako informazioa ebaluatzen. Eta babestu zure pribatutasuna tresna eta metodo eraginkorren bidez. Hona hemen ikastaroaren edukiak. Deskonexio digitala. Matxina eta heitina ingurune digitalean, eta sare etiketak eta informazio digitala modu osasungarrian kontsumitzea. Gainera, mundu digitalean errespetu eta empatia kultura sustatzen ikasiko duzu. Gatazkak konponduz eta zure lineako ospea arduraz kudeatuz. Hobetu zure trebetasun digitalak ikastaro honi esker. Ongizate digitala. Deskonektatu, kontsumitu modu arduratsuan eta sortu ingurune digital segurua. Emantzazu izena. Deitu 9-1-3-2-6-0-6-0 telefono zenbakira eta izan zaitez gizarte konektatu eta inklusiboagorako aldaketaren parte. Red.esek sustatutako Generación D ekimeneko jarduketa. Fundación Onzeren laguntzarekin. Honek finantzatua. Espainiako gobernua berreskuratze planaren Europar Batasunaren Next Generation funtsen bidez.